Jarraian, Euskal Herrian ditugun baso tratamendu edo birsortze mozketa ohikoenak aipatuko dira eta aurretik ikusi ditugun oinarrizko parametro eta kalkuluekin nola jokatu behar den ikusiko dugu. Lehenik eta behin, arraseko mozketak landuko ditugu. Arraseko mozketatarako lehenik eta behin hemen xaguarekin ikusten duzuen lehen rekuadro honetan, aurrenik landaketa bat edukiko genuke, gutxi gora bera, 3x3ko markoarekin 1100 landare hektareako landatuko genituzke. Hemen, bakantzeak egingo genituzke, inausketak eta garbiketak edo desbrozeak. Bakantzeak baliorik ez duten oinak kentzean datza. Ondoren, zuhaitzak gutxiago edukiko genituzke eta handiagoak. Berriro ere, handik urte batzutara, bakanketak egingo genituzke, inausketak eta garbiketak. Inausketen funtzioa guk nahi dugun forma ematea da zuhaitzari eta garbiketak espezie nagusiarekin lehia duten espezieak kentzean datza. Azken aurreko mozketara iritsi gera eta hemen ja zuhaitzak ja adin batekoak dira, txanda azkarreko balin bada, 25 bat urte inguruan ja 200 oin hektareako balioetara iritsita egongo gera, eta azkeneko bakanketarekin gutxi gora bera 300-350 oin hektareako baliora iritsita egongo gera. Birsortze mozketa egiterakoan, hau da, txandara iristen geranean, alboko baso masatik haziak erortzea nahiko genuke. Hau, Euskal Herrian ez da oso ohikoa, jabetza oso txikia delako. Non egiten da? Txanda motza duten eta birsorkuntza artifizialeko ala nola intsignis pinuan, eukaliptoan, alertzean, masa koetaneoetan, hau da, adinberekoetan, masa monospezifikoetan, hau da, oinen 180 baino gehiago espezie berdinekoak dianean, hau da, hauek aurretikan ikasi ditugu. Edo, txanda luzeko espezietan, non masa erregularrak lortzen ditugun, hau da, adin tarte artifizial berdinekoak. Adibide gisa, Pinus nigra, Pinus pinaster edo Pinus silvestris ditugu. Mendi garai edo altuak sortuko ditugu, hau da, hazi bitartez etorriko dira landare guztiak, eta sortuko den mozketa unitateari trantzoia deituko diogu. Trantzoiaren tamaina, altuera menperatzailearen eta haziak banatzeko koefizienteren araberakoa izango da, eta trantzoi kopurua haizen menperatzaileak eta zenbat urte irauten duen txandarenaren araberakoa izango da. Metodo honekin, artifizialki birsortzeko, batez ere gure inguruan makalak ditugu, non beraien txandak 12 edo 14 urte tartekoak dian, edo ezagunak ditugun intsignis pinua, intxas pinua, eta hauek gutxi gora bera 35 eta 45 urte artean kudeatzen dira eta masa berriak ezarri ohi dira. Adibide bezala, hemen daukagu, aurretik kalkulatu ditugun parametro hoiekin nola lantzen den. Kasu honetan, Strobus pinua edo Pinus bonsca hauek Nafarroko baso planetikan lortutako datuak dira, eta ikusi genezake bakantzeak, hau da, klareos, oinen 130 eta 140 artean kentzen dela. Ondoren, egingo dien hasierako lehen bakanketa egingo da oin kopuruaren arabera, hau da 135, eta bukatuko dugu 700 oin hektareako balioetan, eta hortikan aurrera area basimetrikoaren gainean lan egingo da. Horregatikan, aurretikan jakin beharko dezute garbi zer den area basimetrikoa edo oin kopurua, bai hektareako edo bai inventario partzelarako. Hemen azkenean gutxi gora bera bukaerarako mozketara 180 bat oin iritsiko dira. Hor, kudeatzaileak erabakiko du horrekin bukatu edo pixkanaka gehiago kentzen joan. Erabiltzen daukago edo inguruan daukagun beste mozketa eta landuko dugunetako bat ondozoko soitzen bidezko mozketa da. Hau zer da? Masa koetaneoak izan beharrean, birsorkuntza aldi bat izaten dugu, eta birsorkuntza aldi horri esker, 20 edo 30 urteko tartea baldin bada, baso erregularrak edo baso semi-erregularrak lortuko ditugu, eta daukagun baso masa bota aurretik berria ezarrita egongo da. Berriro ere zikloa ikusi nahi baldin badugu, ikusten ditugu zuhaitxoak landatuta hor ditugula, txikiak,
Kasu honetan, bakantzeak egingo genituzke, hau da, balio ekonomikorik ez dutenak, inausketak eta garbiketak. Askotan, baso-kudeaketa modelo honetan inausketarik ez dago egin beharrik, zuhaitz asko dago eta beraien arteko lehiakortasunak adarrak lehortzea eragiten baitu, eta garbiketak ere gutxi egin behar dira. Baina beti ere, inguruaren araberakoak izan ohi dira baldintzatzaile hauek. Zuhaitz handiagoak eta gutxiago izango ditugu, berriro ere, bakanketak egingo ditugu, inausketak eta garbiketak, horregatik aipatu ezela inausketa eta garbiketa beharrik handirik ez dago. Edukiko ditugu zuhaitz handiagoak eta gizenagoak eta gutxiago. Eta, iritsiko gera momentu batetara non birsortze aldian sartuko garen. Hemen zer egingo ditugu? Lehenik eta behin prestakuntza mozketak egingo ditugu eta prestakuntza mozketa hauen helburua zer da? Eguzkia pixka sartu dadin azpian dagoen materia organikoa deskonposatu eta zuhaitzetatik erortzen den haziarentzat leku egoki bat sor dadin. Ondoren daukagu haziak banatzeko mozketak, hau da, aldizkortasuna den urtean, hau da, hazi askoko ekoizpena den urtean, eta hazia helduta dagoen momentuan mozketa egingo dugu. Eta azkenik, azken mozketak zutik gelditzen diren beste oinak kentzea izango da, eta honela txanda bukatzerako basomasa berri bat sortuta daukagu. Kasu honetan zer erabiltzen da? Erdi argi, erdi itzal edo itzaletako espezietan, hau ikusi dugu oinarrizko parametroetan zer den, birsortze naturala bultzatuko da, masa erregular edo semi-erregularretarako, eta gure inguruan batez ere pagoan, izei zurian edo Quercus generoan erabiltzen da. Mendi garaiak lortzeko erabiltzen da, eta kasu honetan mozketa unitateari tramoa deitzen zaio. Hemen daukagu adibide bat, izei gorriarekin ze lanketan egiten den. Hasiera batean hasiko ginake 1100-1600 oinekin, ondorengo bakantze eta aurreneko bakanketetan oin kopuruak kenduko genituzke, N maiuskula, eta gutxi gora bera, aurreneko bakanketa egin ostean, area basimetrikoan hasiko ginake. Eta hor ikusi dezakegu, prestakuntzako mozketan, haziak banatzeko mozketan, eta bukaerako mozketan gutxi gora bera zenbat oin eduki behar ditugun. Adibidez, prestakuntzako mozketan 200 oinekin abiatuko gara, haziak banatzeko mozketan 120 zuhaitzekin geldituko gina, kasu honetan oin kopuruaren gainean eragiten da, eta bukaerako mozketan ere oin kopuruaren gainean eragiten da, eta 5 eta 10 zuhaitz artean jasotzen dira. Eta, honekin amaitzen dugu basokudeaketa nola egiten den parametroek kontutan izanik.